literatura kontuak ditugu mintzagai sarreran aurreratu dugun moduan. Xabier Etxaniz Rojo idazlea daukagu gurekin eta berazkenengo lanari buruz hitz egingo dugu. Denok gara Google. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo. Bai. Bai, bueno, orain hori korrikatzean utzi dugu, ekan ere lan egiten bai duzu. Bai, batzen garaia. Bai, korrika oso gauza polita da, baina barrutik lan handia eskatzen du horrek. Eta guk atsedena hartzen dugu bukatzen duenean, eta orain gustora, orain patxadaz. Bai, eta, bueno, emaitza oso arrakastatsua. Oso arrakastatsua, bai, oso pozik, eta lan gogorra dugu, eta hain tokatzen zaigu pixkat atseden hartzea. Bai, atseden gainera, hori, landalan, hemen zure lanaren beste parte bat daukagu, idazlea baizara, eta esan bezala zure azkenengo lana, denok gara Google. Bai, nire azkenengo eleberria, 9. liburua da, eta oso pozin dago emaitzarekin. Kostatu zaigu, ateratzea, ze, aspaldi hasi nintzen hau idazten, baina, jakalean dago, eta pozik, irakurleek zer esaten duten. Google bilatzailea zer egiten dio referentzia izenburuak? Hor kontua da, liburu honetan 2 historia daude, da novela bat, baina 2 historia daude, eta bietan agertzen dira bilaketak. Lehenengo historian agertzen da Inigo Ormazabal izeneko idazle bat, donostiarra, eta ziberespazioan topatu du emakume bat. Eta, horren bila hasi da, ez baitu ezagutzen. Eta, ez dut gauza handirik kontatuko hor bilaketa horretaz, baina, bilatzen hasten da emakume bat, ez? Eta gero bezaldetik agertzen da Maria da Inigo Ormazabalen maitalea, eta Mariari bere amak eskatu dio pertsona bat bilatzeko, bai? Bere gazte garaiko pertsona bat bilatzeko. Frantsesaren semea ez izena daukan pertsonaje bat. Orduan, alde batetik Inigok eta bezaldetik Mariak, biek egiten dute bilaketa bat, eta gaur egun zein da bilatzaile nagusia, Google, horregatik agertzen da izenburuan Google. Teknologia berriak oraingo momentu hauetan kokatutako istorio bat dagolako, baina bestea 36an, ez? Bai, 36an hasi da, eta gero luzatu egiten da. Biak dira maitasunezko istorioak, lehenengoan agertzen da WhatsApp, Inigok eta neska Oianko izeneko neska ez ezagun hori WhatsAppen bidez komunikatzen direlako. Eta beste historia, Mariak bilatu behar duen frantsesaren semea pertsonaje hori, azten da gerra garaian, Donostian, 1936an, falangistak Donostian sartu zireneko historiak hartzen dira, ez? Zer egin zuten, da nola egin zuten. Eta gero hor, azten da maitasunezko historio bat, gero denboran zehar luzatzen dena, gerra ostean, eta, luzatu egiten da, bai. Garrantzia dauka, sare sozialek eta lehenengo historian batez ere, bigarrenean ere bai, ze Mariak erabiltzen, pertsona hori bilatzeko erabiltzen duena da hasieran Google, gero Facebook ere erabiltzen du, beste saiatzen da, ez da erresa bilatzea gaur egun 80 urte dituen pertsona bat sare sozialetan, ez? Bai. Orduan, zailtasunak baditu, topatzeko. Azkenean biek topatzen dute, eta liburu honetan agertzen den gauzetako bat da, zer egin behar dugun topatzen dugun informazio horrekin. Bilatzen dugunean eta topatzen dugunean, zer egin gustatzen ez zaigunean topatu dugun hori, bai. Hori askotan bizitzan gertatzen da. Pentsatzen dut, bai, ez. Bizitza horrelakoa da, ez? Gauzak ez dira beti guk nahi dugun bezala, ez? Orduan, momentu batean biak topatu dira, biek topatu dute, bilatzen ari ziren hori, eta horreko, beste toki batean jarri ditu. Orduan, istorio bati dagokionez, internetaren bidezko bikote bat sortzen da? Bai, sortu, ez dut spoilerrik egin nahi, baina ez da sortzen, gertatzen da, elkar ezagutzen dute,
baina bata Bizkaia aldean dago eta bestea Gipuzkoan. Orduan, ez dakite gauza hundirik eta informazioa bilatu batek batez ere Iñigok, ze karo, Iñigo idazlea da, idazle arrakastatsua, ospetsua, Euskadi Saria bitan irabazi du, eta orduan beste pertsonarentzat, Oiankorentzat, erresa da bilatzea. Baina, Oianko horren atzean nor dago, ez dakigu, ez izena da, ez da benetako izena, ez? Orduan, pues, berak ez daki, Iñigok ez daki zer topatuko duen, Oiankok bai. Esango dudanarekin, uste dut ez dudala ezer aurreratuko badagolako laburpenean atzekaldean, baina hor amodiozko iruki bat sortzeko bai, sortu daiteke, ez? Iñigo bizi da Bakarnerekin, Bakarne da bere emaztea. Garai horretan justo Bakarne dago, kanpoan dagolako. Berak badauka maitale bat, Maria izenekoa, eta gero agertzen da beste neska hau, ez dakigu, baina bien artean sortzen da harreman bat, eta harreman horri tiraka jarretzen du novelak. Aspaldi hasi zinela aipatu duzu liburua prestatzen? Bai, izango dira lau bat urte, hasi nintzela. Gertatzen dena, nire naiz idazle profesionala, nik aekan lan egiten dut eta klaseak ematen nahikoa lan. Ibilbide luzea daukazu, Ibilbide luzea bai, baina... Errekonozimendua jaso duzu ere? Bai, nik karrera bat egin dut literaturan, 9 liburu ez dira gutxi, ez? Eta sari batzuk ere irabazi ditut, eta ibili naiz Berrian Zutabegile, Aizun, Irutxuloko hitzan, hau da, nik badaukat lan bat, baina naiz profesionala, ez? Azken batean, nik soldata ateratzen dut aekatik eta ez literaturatik, eta... aldu naiz? Bai, orduan, orain dela 4 urte hasi zinela. Bai, hori, hasi nintzen, orduan, ni hasten naiz idazten, baina gero ezakit noiz bukatuko duan eta nola jarraituko duan, ez? Historia hau hasi zen, ipuin moduan, nire planteamendua zen, egitea, maitasunezko historia bat. Nire ibilbidean, maitasunezko historiak eta harremanak bikoten artean askotan agertu dira, ez? Gertatzen dena, aurkezpen egunean esan nuen bezala, ni Ereinekin orain dela 17 urte hasi nintzen lan egiten, ez? Googleek 15 urte ditu. Ni hasi nintzenean idazten, harremanak eta maitasunezko historiak eta modu batekoak ziren, eta gaur egun dena aldatu da, ez? Sare sozialek aldatu dute bizitza, WhatsAppek aldatu gaitu, Gmailek aldatu gaitu, dena gara Gmail, dena gara Google. Eta orduan, pentsatu nuen interesgarria zela historia bat hastea gaur egun kokatua eta sare sozialen bitartez egitea. Orduan, hasi nintzen historia bat idazten horri buruz, eta gero iritsi zitzaidan lagun baten bitartez bigarren historiaz. Orduan, niri historiak kontatzen dizkidatenean nik gordetzen ditut, eta prozesu luzea dago, ez? Agian ez da prozesu luzea, ez da erresa azaltzea, ez? Hau da, kontatzen didaten nire historia bat, nik pentsatzen dut, hemen badago historia bat, hemen badago zer idatzi, hasiko naiz lantzen, baina gero buruan sartzen denetik, idazten hasten naizen arte, denbora luzea pasatzen da, ez? Bueltak ematen, eta azkenean zerbait ateratzen da. Bai, eta lotura... Eta lotura aurkitu nuen, bigarren historia honetan, hau da, gerra garaian hasten den horretan, agertzen kontatu zidaten, lagun baten familiari gertatutakoa, aitonari paseoa eman zioten Donostian, eta zer egin behar izaten zuen bere amonak garaia hartan, seme-alabei laguntzeko. Eta orduan, niri oso interesgarria iruditu zitzaidan, baina ez nekin nola lotu beste historiakin. Gero horra agertu zen, orain dela urte batzuk Donostian agertu ziren hildako batzuk, obrak egin zituzten autobide berria egiteko, eta orduan horra agertu ziren gorpu batzuk, botoi batzuk agertu ziren, eta orduan ja hasi nintzen, bilatzen ari dira hildakoak, eta
ino ere bilatzen ari da, posible da biak elkartzea eta bilaketei buruzko ze bat egitea. Arantzadikoek lan polita egin dute, egiten ari dira, eta, bueno, hori gai izan nintzenean bi historia horiek lotzeko, bilaketa bat, orain dela urte batzuk Donostian gertatu zena, eta gero Iñigori gertatzen zaiona, ordan idatzi nuen dena. Tamalez, pertsona askok identifikatu ahalko daitezke horrekin ez, Aiton, Amon, jende asko oraindik dagolako galdua. Baina, desagertua, bai. Zehatz-mehatz zu, bai hor, errealidadean oinarritu zara? Bai, Historio zehatz batetan. Parte horretan bai. Bai, zorionez lagunek historia kontatzen zizkiate. Eta hau oso interesgarria iruditu zitzaidan. Gerra garaian, lehen esan dudana, paseoa eman zioten lagun bat hona Aitonari, eta hortik tiraka egin dut. Pentsatzen dut, literatura da, fikzioa da, eta ziurrenik gauzak ez ziren nola gertatu ez. Baina, iruditzen zait jende asko ikus dezakela bere burua hor, edo bere familiaren historia hor. Eta esango zenuke helburu soziala ere betetzen duela liburuak, horrekin ez dakit, hausnarketa edo salaketa moduko bat egon daiteke hor edo ez dakit? Ez zait iruditzen helburu zehatz bat duenik. Ni gustatzen zait historia kontatzea, eta nire helburua da historia on bat egitea eta jendeari, irakurleari gustatzea, ez? Ez dut, nire helburua idazten hasten naizenean ez da hau mezu hau bidali nahi dut. Mezua badago, baina ez da importantena. Importantena da historia on bat egitea, nire ustez. Disfrutatu duzu prozesua? Idazteko prozesua? Bai. Lana da, gertatzena gustoko lana dela, ez? Ordu asko sartze ditut, eta ez da, nire naiz idazle bat, hasi eta hilabete batean dena, nire kostatu egiten zait. Beste urte batzuetan esan izan dut udako idazlea naizela. Denbora librea daukazunean. Kursoan zehar, ikasturtean zehar, Euskaldegian lanan desente daukagu, eta orduan lehen idazten nuen gehiago gauetan eta orain uda partean idazten dut, orduan jartzen naizenean oso ondo pasatzen dut eta gustatzen zait. Gertatzen dena ez dela erresa denbora ateratzea horretarako. Bai, azkenean lau urte dira. Bai, esan dizut, ideia sortzen denetik liburua bukatuta egon arte, eta gero hor argitaletxeak ere bere denbora dauzka, eta orduan bukatuta zegoen, orain dela 6-8 hilabete bukatuta zegoen. Argitaletxeari komeni zaio orain ateratzea eta orain atera dugu. Ereinekin elkarlana, esan duzu aspaldi hasi zinela beraiekin. Bai, 7 liburu beraiekin, oso pozik, jende jatorra da. Lan hona dute. Eta zertan ezberdintzen da azkenengo liburua aurrekoekin konparatu? Aurrekoa... genero asko landu dituzu. Bai, lehen ipuinak egiten dituen gehien bat. Nik uste dut nik nire burua ipuin giletza daukat, gertatzen dena orain gero eta luzeagoak ateratzen daizkit nahi gabe. Lehen zailtasunak nituen 20 orrialdere idazteko, eta lehen 50 orrialde idazteko ez daukat. Horren besteko zailtasunik, ez? Iruditzen zait ofizioak, esperientziak ematen duela erreztasun horiz. Orduan, aurrekoa izan zen Waterloon galdutakoak, novela, baina hori izan zen hasieratik novela moduan planifikatu nuen. Hau etzen horra izan, planifikatu nuen, hasi nintzen ipuin bat idazten, baina luzatu. Hasieran kostatzen zitzaidan, nik gogoratzen dut hasi nintzenean ipuinak oso motza ziren, eta liburuak ere, liburuak ziren 10, 11 ipuinez osatutako liburuak, ez?
nire azken ipuin liburuan ziren lau kontakizun, ipuinak zirenak, baina lau, askoz ere luzeagoak zirenak. Bueno, nik uste dut nire ibilbidean, ez da bilatu dudan gauza bat, baizik eta gertatu dena. Hola gertatu da, eta kitxo. Ez dago problemarik. Egun batetan idazten jarri zinen, edo aurretik ja kolaborazioak egiten hasi zinen alde? Egunkarietan diozu? Bai, nola zer izan zen lehendabizi, agian zure etxean ez dakit, ja, zenukazun hobi bezala idaztea? Ez, ni hasi nintzen idazten orain dela 25 urte ia. Lehenengo liburua 2000. Urtean iritsi zen. Gero berriako jendea jarri zen nirekin harremanetan zutabeak idazteko, eta egon nintzen 10 urtez zutabeak idazten. Ostegunero, oso ariketa polita da. Oso gustora egiten nuen eta gainera oso divertigarria zen niretzat. Baina, idaztearen kontua orain dela 25 urte hasi zen. Gero gauza ezberdinak iritsi dira, antzerkia ere egin dut, Ramon Agirrerekin, Ramon Agirrek eskatu dit hirutan edo berarekin kolaboratzeko, eta oso gustora. Idazten hasten zarenean ez dakizu ze egingo duzun. Gero konturatzen zera gauza asko daudela idazteko, ez? Antzerkia, kantaren bat edo beste eskatu didate, kolaborazioak hasieran berrian, baina gero Aizu iritsi zen eta Irutxuloko hitzan ere futbolari buruz hitz egiten nuen, eta pasan ditun, ez dakit zenbat urte, 6-7 pasan ditun. Idaztea ez da bakarrik liburuak egitea, baizik eta denetarik idatzi behar da. Bai, denetarik ukitu duzu. Bai. Eta egokitu azkenean bakoitzak duelako, genero bakoitzak bere... Bai, bere ezaugarriak. Ez da gauza bera zutabe bat idaztea, edo ipuin bat idaztea, edo antzerki bat egitea. Claro, ni naiz profesionala, eta ez naiz famatua, eta ez nire arrakasta da dena, baina norbaitek zerbait eskatzen direnean, normalean joera da baiezko erantzuna. Ze, niretzat beti da aberasgarria gauza ezberdinak egitea, ez? Eta, genero ezberdinak ukitzea. Saiatzen naiz ahalik eta ondoen egiten, eta, adibidez antzerki egintzan, hasi nintzen itzulpen bat egiten, baina gero kolaborazioak beste modu batekoak izan dira. Eta 3 edo 4 egon naiz beraiekin lanean, orduan gaizki ere ez nuen egingo. Eta esan dugu, sari ugari irabazi egin dituzula, azkenengoa 2012an. Bai, gertatzen dena, sariena oso gauza interesgarria da hasten zarenean. Ze motivazio bat da, bultzatzen zaitu, ez? Baina, claro, ja ibilbide bat egiten duzunean sarien kontu hori, ez utzi, baina nolabait ahaztu egiten da, ez? Eskerrak ematen diete beti sariek asko eman didate, eta ez da bakarrik dirua, baizik eta, izen bat egite duzu sariekin, eta pentsatzen dut noizbait berriro parte hartuko dela baten batean, edo ez dakit. Ez diot uko egiten gertatzen dena, utzita daukadala sarien lehiaketen kontu hori, Esan duzu motivazio bezala, azkenean bultzada ematen dizu horrek. Bai, azten zarenean, ez zara azten novela luze batekin, normalean ez, azten da gauza txikiak idazten, ez? Orduan, ipuin lehiaketetan parte hartzeak ematen dizu, irabazten baldin baduzu, pues, diruaz aparte ematen dizu kriston poza eta jarraitzeko gogoa. Baina, orain dela urte askoko kontua da. Zer ikasi duzu hasi zinenetik, ibilbide honetan? Edo esango zenuke garapen bat izan dela beti lehenetatik baina? Nik uste dute orain dela 20 urte lehenengo liburu atera zuen Xabier Etxanigrojo Ura eta ni ezberdinak garela. Ikasi dugu, ofizioak ematen dizu
idazteko beste modu bat, ez? Hasieran ipuinak idazten dituenean, pentsatzen nuen importantena zela sorpresa bat egotea bukaeran, eta zu artifizialak egitea nolabait izateko, ez? Eta gaur egun, ez zait iruditzen horrela idazten dudanik. Aldatu naiz ni eta aldatu da nire idazkera. Eta gainera iruditzen zait logikoa dela. Hala behar duela. Idazleok egin behar dugu, sortzaile guztiok egin behar dugu garapen bat, ez? Eta, 4 urte hauetan, beste ideiak sortu dira agian etorkizunera begira, ez dakit, beste proiektu batzuk hor dituzu kajoian edo? Baita ez, orain ez daukat ez daukat proiektu zehatzik eskuartean, baina pentsatzen dut iritsiko dela. Orain esan duzu atsedena behar duzula. Eta gaina udan idazten dudanez, gertatzen da orain uda partean, Pasaiako irakurle kluba zuzentzen dut, eta orduan urte osoko programazio bat egin behar izaten dut, orduan uda partean asko irakurtzen dut. Azken batean, kursuan zehar irakurriko ditugun liburu horiek guztiak, nik aldez aurretik irakurri behar ditut. Orduan, udan egiten duena da asko irakurri eta gutxi idatzi. Baina, ez nauk eskatzen, iritsiko dira, ziur nago iritsiko dira ideia berriak, proiektu berriak. Eta beti dauzkazu hor hiltzatuta lehen komentatu denaz, geratzen zaizu ideia hor buruan, eta ez dakizu noiz aterako den eta nola zer egingo duzu berarekin. Iritzirik jaso dituzu? Ez, oraingoz ez, portadari buruz hitz egin didate, oso polita dela, hala iruditzen zait. Ez, aste honetan aurkeztu dugu, ordan ez zait iritsi. Senideren baten aldetik edo? Ez, nire senide gehienak erralduna dira, ordan ez dut irakurri. Irakurri dutenek esan dute ondo dagoela, baina oso jende gutxik esan dit. Ikasleek esan dute erosiko dutela eta ja batzuek WhatsAppen bidez argazkiak bidali dizkiate liburuekin, baina oraingoz ez daukat kritikarik. Nola hartzen dituzu kritikak, onak eta txarrak? Ondo, gustora. Hombre, ona baldin badira, claro, kritikan nondik datozen. Zagauza bera lagun batek esaten dizuna, edo ikasle batek esaten dizuna, edo familiar batek esaten dizuna, edo egunkarian beste idazle batek egindako kritika, ez? Ni ez naiz profesionala, nik hau egiten dut gustatzen zaidalako. Jendeari gustatzen baldin bazaio ondo, ez bazaio gustatzen, hurrengoan hobeto egin beharko dut. Dena den badakit, ezin dudala denen gustua egin. Ezin dut, eta badakit jende pertsona batzuei ez zaiela gustatuko, eta ez dago problemarik. Idazleok egoa nahiko handia daukagu, baina hemendik ez naiz aberaztuko, ez naiz hobea izango kritika txar batengatik, on batengatik, eta ez naiz txarragoa izango beste kritika txar batengatik. Orduan, gustora hartzen ditut, gustora. Eta bukatzerakoan, bueltak ematen diozu agian hau ezagit zalantzak dituzu, hau sartu nuen baina agian hau hobe... Ez, gero bukatutakoan ja askotan irakurtzen duzu, baina gero ja aldaketak egitea oso zaila da. Aldaketak egin behar dira prozesua, idazketa prozesua egiten ari zaren bitartean. Gertatu zitzaidan aurreko nobelarekin, Waterloorekin, nik aurkeztu nuen argitaletxean eta zan ziaten. Zerbait falta zaio, eta ez da errexan, kostatu zitzaidan gehitu behar nuen hori, argitaletxeak eskatzen zidan hori egitea. Ez nekin oso ondo nola uztartu jada idatzita bukatuta zegoen historia batean. Azkenean topatu nuen bidea, eta behin bide hori aurkituta nahiko erreza izan zen eskatzen zidaten hori uztartzea. Baina hasieran esaten kontxo, bukatuta dago, nola gehitu edo zein tokitan sartu behar dut pasarte berri hau.
edo nola egin, eta ez da erresa. Bai. Ez da erresa. Horregatik gustatzen zait, bueno, ja, bukatu da baldin badago eta kitxo, ja ez dio buelta gehiagorik emango. Irakurriko dut behin gehiagotan, akatsak aurkitzeko, baina kitxo bukatu da. Bueno, hemen dago emaitza, Bai, konforme. jendeari gustatzen zaion. Bai, orduan nun aurkitu dezakegu? Denok gara Google, Erein argitaletxeak argitaratuta. Bai, liburu denda guztietan dago jada, ez dakit guztietan, baina Bai. Iruñan ere egongo da ziur, ez dakit, ez ditut ezaguten Iruñako den liburu denda, baina ziur. Galdetuz gero, bai. Mil esker, Xabier, ez dakit zerbait gehiago azpimarratu nahi duzun? Ez, oso gusturako naiz, eta Naiz. eskerrik asko gonbidatzeagatik, eta hurrengo liburuarekin etorriko naiz berriro nahi baduzue. Bai, gonbidapena hemendik luzatzen, bai, hor uzten dugu, mil esker. Zuei. Orduan hurrengora arte. Baita, agur.